Kaixo lagunok. Zer moduz? Zer moduz? Hemen gaude. Non? Hori da, asmatu behar da non, gure zonaldeko bazartxo batean, hemen earki ikusten da, nik esango nuke, geografia pixka dakinak badakila nun gauden. Eta ermite bat bisitatzera goaz. Hirutasun santuari dedikatutakoa. Eta gaurkoan hortaz mintzatuko gara. Jainko bakarra dagoela, baina aita semea eta espiritu santua. Eta olako gauza edarrak egin ditue. Oaintxe, ikusiko du ermite hau. Eta hemen txe errefugio baina aterpea agerian da eta zeitzun ermitera jatuko da. Ermita honetan, Trinidadearen oso polita dago. Imagina oso, polita oso esanguratsua, esango nuke Euskal Herrin dauden zehortan oberenetako bat, eta esanguratsuenetako bat. Oso ongi adierazten baitu misterioa, jainko bakarra eta irukatxe. Non dago, nori asmatu beharra dago. Eta oain ikusiko dugu nolakoa den imagina, berez. Eta ze adierazpide dauzken imagina honek. Dena, lainoa sartu denez, ez da erresa asmatzea nugu den. Hauxera, aginareko irutasun santuaren irudia. Oso irudia darra da. Eta oso, esan bezala, oso esanguratsua. Irutasun santuaren misterioa diraztea ez baita bat ere erresa. Pensatu behar dugu, misterio bat dela gure arrazoimenaren gainetikan dagoena. Ez da arrazoiaren kontrakoa, baino guk ulertzeko dugun gaitasunaren gainetikan dago. Eta bakarra ezagutu dezakegu, Jesusek ezagutzera eman ditulako. Hau da, jainko bakarra dagoela, eta bestela ez daitegea izan, jainkoa bakarra, baino aldi berean hiru pertsona jangoikozkoak. Aita jangoikoa da, semea jangoikoa da, Espiritu Santua jangoikoa da, baino jainko bakarra. Hau da, hiru pertsona, baino izaera bakarra. Orduan, hemen hori adierazten gorola baitea agertzen zaigu aita. Dela, bizarrondikin, segita dagoela. Esku baten baite mundua. Berak egin baitu mundua. Eta beste eskutan hartzen du alde batetik gurutzea, Jesusen gurutzea, hartzen du eukaristia, eta ahotik ateratzen zaio Espiritu Santua. Eta ego bat, aitaren ahotik ateratzen da, eta beste egoa semearen ahoan sartzen da. Da, aitaren gatik eta espiritu eta semearen gatik datorrela Espiritu Santua. Gero baita ere pentsatu behar dugu, hemen semea gurutzean dago, gu salbatu gaitu, eta baita ere eukaristia du eskuetan. Beraz, eta gero gainean, Imri agertzen zaigu, Jesus Nazarenus Rex Judeorum, beraz, izugarri, izugarri kompletoa da irutasun santuaren imagina. Bertan agertzen zaigu, misteri hori nola baite, artearen bidez adirazteko modue. Eta, galdera txuat, egin dugu, bukatzeko, eta zenbat, bueno, hiru dira, esango dut, hiru dira, mundu osoan dauden erlijio monoteistak, hau da, jangoiko bakarra dagoela, argi eta garbi aitortzen dutenak. Beste batzuk badaude politeistak, jainko bat baino gehiago dagoela esaten dutenak, beste batzuk ez daukate argi,
bat edo gehiago edo diren, sinkretistakoak dira, baino hiru erlijio daude monoteistak. Zein dira hiru erlijio hauek? Eta besterik gabe, imagina eder hau ikusiz, ja, saludatzen zaituztuko. Txau, gau, txau. Elur pixket badago hemen.